Maria. Behin batean, Fermin txoria kaiola batean zegoen. Oso triste bizi zen, ez zekielako hegan egiten. Egunero saiatzen zen mokoarekin kaiolako atea zabaltzen. Azkenean lortu egin zuen kaiolatik irtetzea. Ez zekienez hegan egiten, lurretik ibiltzen zen beti. Kale ondoan bi katu maltzur agertu zitzaizkion. Beldurragatik hegan egiten hasi zen bere indar guztiekin. Hortik aurrera oso zoriontsua izan zen bere bizitza osoan. Amaiera.